osnarketa prozesu bat eta gero, goiti bera aldatuko duzuela talde eragilea. Bai, azken zinean, ikusten genuen, orain arte lanean jardun den jendea, denborazko zera mala, eta jendea ere aurpegi berdina ikustea aspertu egiten da, eta horregatik ere talde berria osatu dugu. Eta lehen esan ditudan betela, orain arte lanean jardunako jendeak orain ere lagunduko dugu. Zuek koalizioa bakarrik nola osatuko duzu zerrenda? Printzipioz gu egia lanean zerrenda gu bakarrik aurkezteko. Alderdi bezala eskaintza luzatu zitzaion 11 bati udaraldean edo, eta oraindik erantzuna izan gauden. Orduan gu oraingoz bakarka joateko lan egiten. Horrek ez du esan nahi, gero mendik aurrera oso baldin bada elkarturik joan gaitezkenika, edo besterik ez bada hauteskundeak kasu ondoren. 1989ko hauteskundeetan Euskal Herritarrok, EAJ eta Alderdi Sozialista zinegotzi kopuru bera atera zenuten, baina orain urteak eta gertaera desberdinak eta oso bestelakoak pasa eta gero, gaur deguna Alderdi Sozialistak koska handia ateratzen diola EAJari. Zein izan daiteke zuen aldetik gakoetako bat hori aldatzeko? Egia esan, urte hauetan aldaketa hori izan da, eta gu nola batean dugu aldaketa hori berriz ere gure ganatu ez. Horretarako ze eskintzen dugu, eskintzen dugu lanerako izugarrizko gogoa, eta guk nahi duguna da herritarren parte hartzea. Guk eskiniko dugu herritarrei gure gana etorri eta beraien kezkak eta beharrak gure ganatzea, eta nahi dugu udala herritarren gana hurbildu. Gaur egun oso urrun ikusten dugu dela herritarren hori. Eta hurbildu nahi dugu. Nahi dugu jendearen parte hartzea. Eta lehen osan jazu ere nahi duzuen mezu bat zabalun ez, kalean egon ere. Bai, kalean egon ere. Gu zerrendan aterako gareno, kale humea geha. Hemen kalean ibiltzen garenak, eta gu kalean ibiliko geha, eta nahi dugu jendea gure gana etortzea inongo beldurri gabe.